Zegu kasualida izan zen, nire ama lehengusina bat, Angelita, urtietan ikusi barik, da, enkontro ginen, Frantzian, junto ginen. Da gero bertan, hil zakon, izan pasako neskatotxo bat, neskata hundi bazan, zazpi urte edo, da, hantxe hil zan, Angelitan. Da bera bizizan, Bilbon. Eta zan lehenguzu eta horremezte urtien ikusi barik eta gero Frantzien ikusi ginen. Kasualidad. Junto ginen refugioen, zer refugioen hon ginen, zan palazio edarro bat ezan, baina han temporada gote zinen. Da porterixio gan. Da porterixio emago porterua, bueno, familixia porteruena. Da gero, las caballerizas, dukeina, han eguan eskatza eta zera, da gu han gauza baina oso ondo, guri zatozkoen rolan. Gaztetxuak eta ez da, zatozkoen. Ze berbata hola dituzkoen. Baina guri ondo tratadozkoen, Gogoratzen duzu bat ematzen izenak, Elorrixoko zu bezala Frantzira, Inglaterrara joandakoak. Inglaterrara, Jose Ontsi Iliana, hori egon zen, da zinez ozana. Bere narrabi, Maritxuaz. Da Maritxuaz, Venezuelan duenaz, bere gemelia. Ondino bizi da? Maritxu bizi da. Maritxu Kortabarri. Geixo ez duzu ezautzen beste, buruz ez dakit, baina beste 3 nahi behon ziren,